Alisoak, lore txuri morea edukitzen duten landariak dira. Loraldi nahiko ona edukitzen dute, uda eta udazkena ona bada. Urteko landariak dira, baliteke, negu ona eginez dio hurrengo urterat irautia, baina normalian ez. Loreak ez di usai oso goxua edukitzen du. Eta, landaria bera nahiko zapala da, ez du altuera asko hartzen. Eta zabaldu egiten da, nahiko lurra ondota batuz. Eguzkizalea da eta ura gustoko dute, ura behar dute. Begonia simpliflorak dira lore gorri roxa txurikuak. Udazkene arte edo edukitzen negu arte ere luzatu lehike loraldia. Landaria ondo zaintzen badegu negu udazkenien pixkak imatu eta bi urtez iraun dezake. Eta da landare bat ur gutxi behar duna, ur asko botatzen badiogu, ongo arazok edukiko ditu. Gainentzien landare gogorra da, baina hori kontutan eduki behar dugu. Eta, 30-40 zentimetro inguru hartuko ditu. Eguzkitan egon zalia da, itzaletan ere on daiteke, baina lore gutxi egon dugu. Tajetia bada lore hori naranja dun landare bat, urtekoa da, nahiko gogorra da eta gaitz gutxi edukitzen ditu, eta eguzkitan egon zalia da, itzaletan egotia ez du hain gustoko, eta loraldia udaberri udan edo edukitzen du. Humedadia ezetasuna behar du, baina gutxire ez, baina gehiagire ez, erdi tamainuko zehozer. Eta lurrean jartzen badu kontuz, karakolek oso hori jateko joera edukitzen dute.